Proiektu hau abiatu zen batez ere, nik jakin nulako kaskan ahotik edo bazeola hor udal artxiboan material dexente, garai bateko bertsoastian inguruan, nik oso ondo ez nekin zertzeon, baina argazki eta bideo dexente zeudela hor, artxiboan gordeta, albunetan, fisikoki zeuden argazkiak zian. Eta hortik abiatuta, egun batian berta joan ginen, eta ikusi genuen zertzeon, eta konturatu ginen, albunetan zeuden argazki guzti horiek, fisikoki zeuden argazki guzti horiek, merezizula formatu digital batea edo pasatzia, lehenik eta behin. Eta berdina, bertan zeuden bideo guzti horiekin, ezta? Nolabait, eskutan zeuden horiek, modu digital batea pasa, artxibo digital baten parte izan zedin hori ere, ezta? Eta, hortik abiatuz, konturatu ginen, etzela aski modu digitalian jasotzia, horren atzian zeudela historio asko, eta jaso behartzean bestelako kontu asko zeudela. Bertsoastea hasi ginen guk Oiartzunen Girizia sortu genuen, eta Girizi elkarte hortan bazauden beste alorrak, zikloturistak eta pelotak eta mendizale elkarteak eta bazian. Eta guk bertso saila hartu genuen. Afizioa genuen, Oiartzunen afizioa zion, eta orduan hasi ginen, bertso astean aurretik ere hasi ginen Oiartzungo bertsolai afizionatuak biltzen, plazara ekartzen eta ebile ginen. Eta hasi ginen bertso asteekin, 82an. Eta egiten genuen, aste bat, bertsotan, gaztian jaialdiak, bertso paper lehiaketak, zahartoiko txapelketak, eta jaialde nagusiak, normalian 8 finalistakin eta bukatzen genitun. Eta hola, aste bat hartu genuen, eta urtero egiten genuen bertso astea hoxe.